Neretzako ez dago arrazoik laburrak gaztetasunarekin lotzeko, ez? Noski normala da, ez? Gaztea zeanean eta honetan hasten zeanean, ba film laburrekin hastea, ez? Baina urteak betetzen dituzen neinean ikuste jarraitu dezakezula laburrak egiten eta gure filosofia Moriartin beti hori izan da, ez? Pixka bat film luzeak eta film laburrak kombinatzea, ez? Aukera dagoenean mintzatze, badaude istorio batzuk formatu laburrean kontatzekoak dianak, ez? Azkenean hori beti planteatzen da zineman, baina literaturan adibidez idazle batek istorio motxak, ez, ipuiak idatzi ditzazke edo novela luzeak, ez? Eta nik uste dut zineman ere ala gertatu daitekela, ez? Eta guk hori jorratzen dugu. Dala, jakitea ze gai izan daitezkeen interesgarriak, bueno, lokalak ez garen ontzat, ez? Hau da, badaude pelikula batzuk agian oso onak dianak, baina beraien gaia oso oso lokala dala, ez? Eta hemengoek bakarrikan ulertu dezakete, ez? Orduan, gu saiatzen gea bai lokaltasunetik kontatzen, baina era berean unibertsalak diran historia kontatzen, ez? Eta nik uste dut oreka horretan dagoela pixka bat kanpora ateratzeko edo giltza, ez? Ez da ere nik uste etzaiela kanpoan festivaletan etzaile gustatzen oso impersonala eta inongoa ez den zerbait egitea, ez gustatzen zaie toki bateko errealitatea ikustea, ez? Baina era berean beraientzako ulergarria izan behar du, ez? Orduan oreka horretan dago giltza, ez? Nik uste dut euskera hizkuntza bezala ez daukala mugapen bat izan beharrik, ez? Eta batzuetan kontrakoa, ez? Adibidez, hemendikan kanpo zoazenean euskararekin, ez? Ba, festivaletara edo gu orain adibidez Loreakekin Oskarretarako aukera hautagaitza horrekin, ez? Ikuste zenun jendeari atentzioa deitzen diola euskerak, ez? Eta ja aurreko gure filmarekin ere 80 egunenekin hori nabaritu genuen, ez? Ba, joten zinean igual festival batea, ez? Eta galdetzen zizuen, baina zergatik euskeraz, ez dago hilda, ez? Hilda dago hizkuntza hori edo ez dago hilda, ez? Duen ikuste duzu badagola jende batzuk ez daukatela ez da ezagutza minimorik euskararen inguruan, ez? Eta badaude beste batzuk agian zerbait dakitela, baina ez dakite oso ondo zein den euskararen egoera, ez? Orduan beti nik uste dut festivalen edo zinemaldien inguruan beti interesez jasotzen dela euskaraz egineko filme bat, ez? Hemendikan finantzatzeko aukera badago, ba eta historia kala eskatzen badu, ba guk euskaraz egingo dugu, ez? Badaude egongo dia beste historia batzuk agian gazteleraz edo beste hizkuntza batean egiteko ba aukera emango dizkigunak, ez? Neri iruditzen zait azkenean gure indarra edo etorri dala taldetik, ez? Lan taldetik. Ni zinemagile baino lehenago Moriartiko partaide sentitzen naiz, ez? Eta niretzako bide guzti honetan lagundu dit talde batean egoteak, ez? Nik nire kabuz ezin izango nuke zer egin, ez? Orduan, Jose Mariri esan nioke lasai, konfiatzeko, konfidantza edukitzeko, honek luzarorako iraun dezakela eta talde hori mantentzeko, ez? ¿Qué casualidad? Sí, qué sorpresa. Minasama, ohayou gozaimasu. Honjitsu wa aratana energi shigen no trendo nitsuite ohanashi o suru ba ni owatsuma ni itadakimashite. Buenas tardes. Buenas tardes. Moushimashita youni, kono jikan wa genzai no daigai energi no jōkyō to kanōsei.